Ezerrez, hortik ez dut ezer ikusten. Hortik erez, nola ikusiko ja, izarrak hor, eskaiolazko zabaia horren atzian. Batez, aberrate onduan. Iepa, hor bat, bi, 3 izar. 3 izar datoz honeaka. Ona! Kusiko dituzu eze izar eleantiak. Kaixo launak, eguerdion, eta Lander, ongi etorri, eta zorionak. Dazkakin izar guztia batikan. Bueno, arzak jatetxetik... Arzak jatetxekoa. Bai, bertako 3 izarra eta hila guarrena. Bertana ona. Hori izar asko zere. Izar asko aldaude. Izar asko zere. Ze horei hemen izatia. Nerea, etortzen. Eta ia zan zorionak. Ze postutan, zertan ibiltzeiz bontxe arzaken? Baina txertan hau, imazde lanoi garatzen. Imazdeko buru bat. Imazde eosein jatetxetan, bale, baina arzaken, oideko ilana, ez da? Responsabilidade, baina oso polita, oso polita. Baina oide, beti asmatzen, beti zoze berria ateatzen, saiatze geha. Saiatze, eta ateatzei zue gaina. Zatik, urteok karta guztia aldatzen da, ez da? Atea behar. Zenba platerrin dituzue aurten? Ba, aurten guaz, 30 utxora bera. 30 bat? Urtero, 30 platera. Dana berriak. Bai. Oiek aurre ateatzen dianak, eta ez dienak ateatzen... Bosteun da piko. Bueno, zekarriek prestatzeko gaurkoan? Ba, horrengo dugu, oaintxe bertan hartzaken dakeun errezetatxo bat, pixkat adaptatu dugu, baina dugu ate gularki bat saltxa naranja batekin. Konta iguk, zekarrieken, zehazki, eta nundik noa ibiliko gen, errezeta egiteko gara. Noen bat paso dazkeu. Piskanaka jungo beha, poliki denak ondo ikusteko. Hasiera, ate gularkia, hortxe. Gio, naranjak. Hemen naranja erabiliko ditu enzima batzukin. Enzima batzuk erabiliko ditu. Vale. Gio, esplikatuko dugu. Ondo, pixkanaka. Hemen lokun badakau. Lokun bat, zer da hori? Dala, Turkian jatean gozo oso tipikoa, gurerara indeuna, pixkat hemen amoldatzen. Hemen kakao nip batzuk, dala, justu azala, pixkat triturauta, makadamia, kiko batzuk, naranja eta naranja lehorra. Naranja deshidratatua o lehorra? Deshidratatua. Eta hemen lapikoan zer dakak? Justu jugo bat, indeuna baita ate justu azalguzikin, hemen iteko 10 glas bat bukatzeko. Vale, 10 glas bat? 10 glas bat. Hori esplikatu genbien zer da. Esplikatuko dugu. Bai, txerrekin txarra gongo bea, venga, ba. Zerrekin lagunduko ya, zerrekin hasiko nauni? Bueno, bea, lehenengo taen, naranja hartu, eta lauta moztu. Lautan, osoikan, hola. Lautan moztu, eta listo. Vale, eta orduan enzimak, ze enzima mota, ze karriek hemen? Bueno, bea, hemen dazkau, pektinasa eta zelulasa. Zelulosa bakigu, zer dan? Kartoiak eta papelak ibiltzen, baino, zer da? Eta pektinasa da, pektina puskatzen ditun enzima bat. Batek pektina puskatzen du eta bestek zelulasa puskatzen ditu. Barazki eta fruta guztietan aurkitzen diteuna, baita zelulasa eta pektina. Bai, fibrak eta pektinak izatea gelifikantiak azkenean, ez da? Azkenean gelifikantia, bau egiteuna da, justu guztia puskatu. Dena puskatzen ditu. Dena puskatu eta xamur-xamurra gelditza, fibra guzti puskauta. Xamur-xamurra getzo, eta gero, igual, adibidez naranja justun, kentzio amargo idakana batzutan, jende desagradable itezaiona, kendu iteu, ikustezu nola geho, 12 ordu pasata geho, 12 ordu kibazu hoi reposatzen neberan, ikustezu nola azala guztia xamurtzean, eta bere juku guztia ateatzen. Eta horrekin geho saltxengo dugu, momentutxo baten. Ona, vale. Eta hau guztia, a ber, vale, bueno, eta hau guztia asmatzeko. Nola aztek, adibidez, bueno, zu etorri zinen azkenengo aldiz, bueno, horrena erreporte bat intzen nuen ikasle zinala, gero etorri zinen nire ikasle bezala, eta guantxe zaude, azarken, eta imaz den gania. Zaudela edo non. Nola itea beste osagai olako, azkenean hizkuntza berri bat ikasi behar da, ia, ez da? Txora bera, azkenen egunero ikaste dugu, azkenen zukadarik, egunero zeuze berria ikusi behar dugu, zeuze asmatu behar dugu, eta atutan presio idagazu de, zeuze berria emarko dugu. Orduan gukiteuna da, irakurri, ikusi, beste jatetxe batuta jun, bi egun pasatzea beretze diteguen, zure lankideek, kongresuta jun, liburu irakurri, eta hoi da gure una. Ze polita azkenian, ez da? Azkenian izatek esan oso entretenigarria eta beti hor aktibo sentitzea, ez da? Beti zoz ezberdina eten, beti zoz ezberdina ibitzen. A ber, hemen Lander, hau lautan jarri jatola, eta zeitek, hau gaineti bota, gurekin astu, o nolako kudatzen dugu? Lehenengo eta ningo eguna da, hauz pixka gota hemendikan. Bai? Hemen txe, baiara. Pixka gotatzen dugu hemendikan. Bai? Baita pektinasa eta zelulasa. Mentxe. Pixka gota.
ur pixka bota jozu, Bai? asko ez, pixkat. Jo, pixka, bai, hombre. Hortxe, Vale. ehark. Oain dena, Dena dena nastu. mugizezu, dena Eta nastezu. esan dezu hau 12 ordutan. 12 ordutan. Ingo dala hor bere reakzio bat ingo dio, eta bai fibrak... Oain ikusiko oso kurioso da. Bai, Lau honek. Hola utzita, 12 ordu. 12 ordu. Baita, tapauta, neberan utzi, 12 ordu, egun batetik bestea. Egun batetik Utzita. bestea. Te ikusiko zu ze nolako aldaketa aurkitzen. Vale, hau jarriko deu. Oide. Eta zuk ja prestatuta ekarri zu, porque 12 ordu zaiak 12 ordu hemen ezta? grabaketan ez gine eguliko, ez? Eta orduan hemen ekarriko deu, eta akutziko deu, zer eta nola gelditzean, Hoi ezta? da, hola segatzea. Eakutzi jendia, a ber. Beitu, lagunak, ez errin gabe, hor, 12 ordu reposuan utzita geho, hemen gertatzeana da, Justu esan deuna, ez? Azala hau, dena xamurtzea, bai, hor reakzio bate ondo, eta gaio azalare, Kulpa guztia, ja, bai, jateko moguan dago, ezta? bai. Beitu, ze Azkenen, xamurra. gaia saltxan, naranja da guztiak inite dugu. Hau jateko era, ja. Eta gaina bere sabore guztia mantentzea, Hoi da, ezta? azkenen bere ur guztia ateatzeu, eta urrorekin, eta azalakin, eta pulpakin, ite dugu guk gure saltxa. Ez du ezer gehiago sartzen, azukre puntutxo bat, eta listo. Vale, hau hemen utziko dugu, geho saltxa iteko, Hoi da, egin behar dugu, ezta? eharki. Vale, ba, eharra gauzak ikaste ditugunak hemen. Bueno, adibes, reseta hau, ikasmatutakoek, ozenek asmatutakoa Bueno, da. baintxe bertan, hiru erek. Hiru zaudete. Igor Zalakain, Mikel Sorazutani, eta hirun artean ite dugu lan hori. Helenakin batea baita, noski, ezkeren beha da Bai, beha da buru, baina- baiezkoa da ezezkoa esatuna, normalen ezezkoa izatea. Beti erotatea da ez, bueno, berriz. Berriz aztea. Eta hirun artean garatu ite dugu errezeta guztiak. Vale. Hirun artean izatea lana. Ados, Bai, bai. ados. Bueno, hemen, zerrekin jarraitu behar dugu, zer gehiago Oazen behar dugu. lokumakin jarraitzea. Vale. Hoi izan zehazki zertan. Jende, Ba, bida. esan dezu dala errezeta gozo... Hoi da, Turko Turkian bat, eatean, Turkian. jatean errezeta gozo bada oso tipikoa. Bai, Eta da gomino lantzeko bat. Vale, Gomino lantzeko vale. bat, baina guk maizenak inindakoa, hande bai, guk baita horrela indeu. Eta hemen indeuna da, adaptatu pixat hemen dauzkagun elementu guztia, ez? Bazkenen, atea, naranja, zepeatzeio. Kakao, txokolate. vale. Guk kakao hemen ez da erabili, baizik eta algarro barabili da. Pixkat aldatzeko baita, Vale, puntu ezberdin zuen ikutu emateko alegia. Hoi da. Orduan hemen dazkau, naranja zukoa, algarroa, maizena, esne pixko bat, dena triturauta termomisean, temperatura pixka bat eman da, Bai. eta egon neberan utzita. Molde baten, utzita, Eta nola listo. gogortzen da? Eta Zer dena egiten dio? gogortzea, maizena Maizenak egiten maizena dio, bera. beste bere Sukaldatu reakzio. itezu, 80 graduta, utxora bera, dena pixka gelifikatzeko, nebera sartu, eta bera, lortze dugu justu tekstura bat, ba, gominoan antzekoa. Mostuko jat hemen pusketa Venga, bat? zurea dena. Mosteko? Vale, mostuko jat, horrelaxe. Honek erabiliet laranjatzako, ez ala zer gertatuko, baina, bueno, pixka garbituko jat. Vale. Papeltxo bat pasako jau. Eta probatu nahi diat, probatu ingo jau, ezta? Bai, Horze ui. muzko ateako zaizuen, Elenan lanak ingo ditu guain. Igual, ez ezkoa, pratu da, hau ez eman, hombre, bitxarrazu. Hombre, beha jutea beti, iru izar bilatzeko behar da, beti da pixka eta beti historia, ezta? Bo, zango jazu, bai. Vale, Mostuko nolako dugu? du mostuko ditugu Ba, pusketak? laukita, baino oso hondik, txikilla. Vale, laukitxotan. Hoi da, laukitxotan. Vale, vale, hola, adibidez. Bastarra hauek normalin sukaldari jan berritu gaina, ezta? Bai, bai, Hori probatu, sobratu bai, ditut, ni hortik probatuko. Hortako ekarri eta inbeste, zu probatzeko, bai. Gozek ez pasatzeko. Egia esan, ze testura xamurra dakan, Bai, da, gomino lantzeko, az. Eldu ezak erdi baina probatuko jau. Venga, gozen ba. Agarron data seken hau. Zego, osa, ona. Arka, ja zai, aquí. Oso, ona. Arka, jo. Bai, Eta bai. ber, daka puntu hori algarro bana, ematu una Bai. pizka kakao antzeko, baino, Naranjare bai etortze zaik, bai. hoi pizka desberdina, pizka torta jolaste jugu asko. Ona, Zoze tradizionala hartu, buelta Platera eman, iteko, eta zenba jolastu. pusketa biharko ditugu. Hiru lau. Hiru lau, Barko bai. orduan betu hauen mostuta azkau ja, Hoi da. gero erabiliko ditugu ja, oiesek. Hoxe grabiniko ditu, eta listo. Oso ondo. Bueno, nolakoa da egunerokotasuna hor lanian, a ber. Jute zeate, zatik sukaldari normal batek, ba, menua prestatu behar du, menua degustaziokoa, ez dakitzen, baina zuena Pixka guztiz desberdina, desberdina da. gura pixka desberdina, pixka zaila da esplikatzen, Ze azken, egunero berdina dituzu, baina guztiz kontrakoa. Ba, Buelta eman da, Buelta bana, eman da, etorta bana. eman. Azkenen, gure lana kreatibitate prozesu garatzea. Orduan gure azkago objetibo batzuk, imaginatu. Hemendik bi astea behar dugu plater bat berria, ate plater berria Bai. behar dugu. Eta gu jutega egunero, ate platero egiten, prueba. Eta guk ite dugu lana, prueba error. Ite dugu, probatze dugu, ez gustatzen zaigu, alde batetik jutegea, beste opzio batzuk kendu ite diteu. Eta orduan egunero, ite dugu, errezeta hori pixkat hobeto xeo jun, hobeto garatu. Azkenen, Adibidez, goraino iristeko, osea, adibidez, bularra
hori markatuta jungo, eta hori oinarri bada. Lagungarria garatzitu zue, o garatzezu errezta guztia, o nola aztezea, nola aztezea. Normalen dena teatzea ideia batekin. Vale. Igual klika egitezu burua, irudio dakauna de hola, onte da, jo que se, logelan egon da hola gotata da esan, hostia, justu, bida, eta horrekin... Ba, hori plateraratu. Hori plateraratu. Eta lehenengo proba itezu. Eta lehenengo proba, normalen, txapuza. Beti, txapuza. Beti, probatzezu dara ezu. Lehorra, irin zaporia... Ume batek hau hain gaizkiestik. Eta berriz ze probat. Eta berriz aldatu. Eta ikustezu ze faiatu izun. Hasta momentu baten, undazkazun hainbat elementu, esatezula, bale. Omen ondo goaz. Ondo goaz. Hori garantzitsua da, ondo goaz. Ondo goaz. Baina ekilibrio mantendu behar da gero, ez da? Eta gukite dugu errezeta. Guk probatze dugu, erratu dugu, bale. Guk uste dugu, hemendikan ondo goazela, orduan goazein helenari ematea, adibidez, probatzea. Bai, probatzeu, normalen esateizu, arriba berrize. Segi gora. Agatxa sobereja, da venga, goia berrize. Eta berrize proba da. Baina igual detaietxo batzuk emango eskizue, jo, benetxe gustatu hau mikatzegia da. Oida, batzutan esateizu, ez, ideia hau, fuera, no me vale nada. Eta berriz hasta, baina normalin esateizu, ba, igual hau aldatu, o igual hau ez gustatu, bazen horlaitea. Eta zu gutezea, iotzezea, notatzezu, da, bale, hau aldatu nahi du, aldatu nahi, eta zu aldatu ditezu. Berrizea gazunen, berrize probatzea. Eta gero, gertatzena da, aldatuzuna gustatu zaio, baina lehenokoa ez gustatzen. Eta gero beste bilagarrapatzea, eta gero beste bilagarrapatu, da ja momentu baten, dago, ja esatezula, bale, jazta errezetein da dau, gustatu zaio, sukaldea baita erakuste jau, azken sukaldea da behakin behauna, orduantzuk erakutxite duzu. Bai, ekonomikoki, o praktikoa izan behar du, praktikoa gauza gutxitezu, egila esan, liatitez. Bueno, batzutan bai. Baina produktua zaindu, esentzia atea produktua. Plater batzukin sukaldea gorrotu egu, batzutan gorrotu egu. Ja reinventatu ezu, batzutan juteza sukaletik, da, zaizu bat, zupekabo indi bago, sartu jazula ezin etela zuri jarriko ezu geiten da, eta orduan gula gundite jau momentu hortan, ez? Igual platera desarrollatzea, baizik eta produkzioa desarrollatzea eta nola jarri martxan, ez da? Oida, pixkat erakutsi baita, azkenen zukite balin bazu saltxa bat, sukaldego batek ez dakiz zezaporeuki ba mukaraino zu, bai, orduan zu laguntzi dozu, itezu behakin, erakusti dozu, eta gero ja, behai ekutia da, zitegu. Askoto, gertatu alda, zuek, hainbeste lan, hainbeste burua uste lanekin dezuela, baina gero askotan ezin dala hori plasmatu zerbizioan. Hoi gutxitan gertatzea. Zazken gu baita bakigu... Ja, pentsatezue horrekin, bai. Pentsatu, hortan hartzeu. Baina batzutan, bai, torri da esan asiten, da ikusten bakistu zaila dela, ez da ize, eta igual, bi hiru aste perfectamente bai ekin egon erakusten, baina hoi gertatzea zaila da. Zaila da, oso zaila da. Claro, azkenien beste artista zaudete lortzen dela, hori martxan jartzea, artista beteta. Zenba laguntza zaudete ja hartzaken lanian? 60 lagun. 60 lagun. Zenbat baskari emateko? 60 goiza da, 60 atxalde, gutxora bera. Eta aztian behin iztezu, zuek azte burutan adibidez lanea jute zeate? Iganden eta aztelen aizte du. Iganden eta aztelen etxe. Claro, esaten nun, ni platera desarrollatzea, aztelen digo, hostialea nahikoa gat, ez da azte burutan ateko. Lan baten baita lanea denak. Bai, Lan baten baita lanea dena. Bai. Bueno, hementxe, erakutsi deu, nola iten dezuen laranja hau? Hoi da. Gio laranja horrekin nola inbiar deu, urrengo pasua? Gio hoi, ja inda ekarri edo baita, baina hoi naranja hoi hartu, azukre pixko bat, ur pixko bat bota, eta trituratu. Eta listo. Sopatxo bat inbezela? Sopatxo bat inbezela, eta listo da. Eta gaina hoi, ikaragarria saltza hoi, ze ikustezu, naranjan evoluzio guztia, ikustezu, amargoi galdu indula, bere zapore guztia manten duela, eta hoi, indeun naranja zuku da saltza hoberena. Netzako. Ikizu inventatu. Iruok inventatu den. Zantzaki, jarri zakemen. Ez, gu ekipoa. Bueno, lagunak, hementxe, lehendabiziko urratzak eman ditugu, laranja xukua nola iten duen ikasi deu, geho urrengo pasoa egingo ditugu, baina lehendabizik jungo gea erreportaio bat ikustea. Behain antolamendua oso zaila da, baina etxeko ozgailuan are ez da errexe izaten. Amaia Diaz de Monasterio gurenen gana jungo gea, eta ikusiko zu, beak nola emango izkigun, aholku bikainak. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, Amaia naiz Diaz de Monasterio guren oinatiarra. Hemen oinatiko plazatik errekauak intxut eta hozkailua antolaketara noia. Basatoz nerekin? Ointxe da momentua jakiteko nun jarri biu gauza bakoitza gure hozkailuan. Zatiko hozkailua ez da trasterua. Eta eukibiu
antolatuta, organizauta, ez oso beteta, temperaturia eta hor dauen airia bihar damoa mobiteko, eta txukun, bai? Txukun eta garbi. Oskailuan atia da tokirik epelena. Bertan jarriku txukun, egunero biltzen duen gauzak, baina temperatura hotz-hotzak ez dauenak bihar. Horrein artean egon gozan, esne botila, kontserbak, ero mermeladak, legamia, mantekilia, margarina, saltzak, maonesak, horri danak fango dira atian. Arrautzia, keska hondixe egiten du nun joan biadan. Arrautzia egosita balin badau, fango da atian, baina gordinak ez dauzatik frigorifikoan sartuta egon biharrik. Oskailuko leku onena, hotzena da erdikua, zon hau. Bertan jarriku aurreko egunetatik geratu sekun janaria, hori bai ondo ontziratuta. Kasu honetan jarri du arraina, lehatza rebosota atzo gabeko afaikua, ontzixan, eta jarten du. Ondo? Eta dakot, oilasko pikintxo bat, petxuga batzuk, rebosota, geratu dianak, aprobetxabenturako, fango dia hotxe. Ondo apartauta, eta kristalesko ontzitan ontziratuta. Ongauz momentu kritikuan. Karnizeixatik eta peskaixatik urten dut, kasu honetan arraina, antxoak, lehenengo gauzien jotena da, poltzatik etara. Kristalesko tuper baten jarri, garbixa dauz antxoak, ondo itxi, eta jarten dut ontzi hau toki baten ez dauena kalteikingo beste ezebezeri. Zekau gordina da. Gordina eta beak sortuleken tantanakin ero bere jugorrei danakin, arazo ekarrileke bertan dauzen beste produktuetan. Horretik jarten duna da, lehenengo baldan, otzaria, festia, kajoia dauen aurreko goiko balda horretan jarriko. Bai arraina eta karnizeixetik karri duen, oilaskua, ero xolomua. Kasu honetan xolomua karri dut. Poltzatiketara, tuperrien jarri, tuperra itxi, eta euron artean ezin gia egon ikuketan, bale? Eta esnekiak, jogurra, arroz esnia, injun postraren bat, nun, goi-goixan egongo da, babestuta, zatik ez dau, goixan ezer, jauzi, tantanak, ero ikutu ingo dauena. Ordan, goixan poliki-poliki fango gara kolokaitan, gauzatxorrek, jogurrak, natillak, arroz esnia, eta nik gaztaia bertan izten dut. Gaztaia tuperretan bihar damoan sartuta, usaina gainera ez dau hola inguruan zabalketan, bertan. Oskailu asko dakoi bi kajoi, gure kasuan bat besterik ez dako. Orduan bertan sartzen dut, tuper baten sartzen dut. Txorixua, urdai azpikua, estilo honetako produktuak, zerraiten dut, honek gordinien jaten dialako, eta ez egoteko beste produktuakin kontakturik, eta sartzen du beste kajoi bat. Barazkiak hotzarara. Azpixan, nik askotan kajoian jarten dut esponja estiloko bat, jasoteko barazki horrein sustantziaren bat, ero botaleken likidon bat, bale? Kasu honetan daku asaloria, porrutxo batzuk, asenarioak, berakatzak eta kipuliak ez dako frigorifiko ero oskailu biharrik, eta limoia ofurteruan ero frigorifikoan. Bueno, Joseba, nik nire sekretua konta dotzut, nire oskailua oin zurito gailixatzu. Aber fetxie jarten dozun eta ikustu duten zure oskailua nola dauen, txukun, garbi, ondo antolatuta. Oinarrizko oskailuan alde inbiu. Eskerrik asko, hurrengo arte. Mila esker, Amaia, zure aholkuengatik, zera egia esan, aholkuenak eman ditu, askotan dana batea sartzen dut behian, asko gustatu zei taper mordoa da kasula hor, eta egia esan, utza da kasu eta txukun-txukuna, baina gure etxetan horretia ez da errezetet, baina jarri behar geha martxan, jarri behar geha, eta ez deuna balio, zenbat alditak hor potetza sarrako rizkina baten ez ditugula zertako erabiltzen, egunero, bihatzeu zuze berria. Bueno,
Guain zengo jau hemen. Oazen ba, oazen jarraitzea. Bai, Bea, irutze emaiak baldin lan bazuizu- pixkat, emaiak lan pixkat. Ahi bakarrik alaba lanen, Sartai atea berde, tozein behar deu. Kasotxo bat atako deu, hemen Vale. digan. Esan dezu hori garrapeinatin behar deula, ez Bai, da? dui empanizatu ingo deu. Empanizatu, hoixen Hoi goian da. nipa. Ta nire irutze baldin bazaizu zuritze jungo naiz. Vale, ezin jo, Euskal lanen, barazek Ire kontu gaur ireskuetan itxok hemen. Egarki. Vale, hau, esan duen bezala, ikuste zue, nipsak deitzen dira, ez da? Nipsa Txokolatekoak. deitzen, hoi da. Eta hau Hoi da da, kakao kaskar, azkenean. bai, kaskarak, barrukoak, eta oso kurruskari gelditzen dira, baina kriston txokolatu zai goxua daka. Bai, ingo dutena da. Hemen pixatu eta karri gau, ez da? Bai, dena pixauta. Venga, botoioko eta azukria, urtan totxo bat, eta gero botako ditu gainontzekoak. Vale, hau, eta hau, listo. Erto. Bueno, jendia jakiteko, zer da enpanizatzea? Ni basik garrapinatu bai, prozesua bukatu arte da, Hoi da, baina... ba, garrapinatu baino, pauso bat lehenago. No, hori da. Ikustezunen ja, hoi dena txuria daula eta azukretik soltatzen azteala, askatzen azteala, hoxe, hortan utziko dugu. Hori, ni normalen hemen garrapinatu atetitutenien astezea, derrepente, askatu itea, baina egurrian jarraitu behar dezu, Hoi da. gero karamelizatu artea sal guztiak, ba, enpanizatu ikusiko zuen, ja, bakarrikan ja, askatzean nien, atea iten dugu askar. Hoi da. Vale, eta gauza hau guztik. Zue jartitu zuen martxan, eta gero beti, gero ja ekipua emate jo zuela nahiteko, ezta? Hoi da. Bukite deu, eta gero ekipokin astega lania. Dena batea, azkenen. Dena batea. Hoi da. Bai, azkenen gugea burua, baino jendea egiteuna, ba, sukaldeko kide guztia. Ludi, Eta bai. behi lagundin bai eu, eta azkenen sukaldeko kide bat gehiago, ja. Hoi da. Beste pixu baten gare, baino ekipo bat dena. Ikiarri da, ni arzaken honez, bueno, eta hemendikan Elena igolaintze botako izkilot, eta nola ez Juan Mariri, nire arreban aita punta dela, eta asko maitegea, gu familia eta aita beti erlazio ondio du. Eta ikiarri da, han jatetxen gora igotze zeanian, zen laboratorio da kasu. Osea, honek lan egiteun lekuan ez da sukalde bat. Laboratorioa da da. laborategi bat. Kontatu pixka zen Da gauza laborategi eta bat. nola da kasuen hori antolatuta. Ba, hoi dakau oso espezia da, berezia da oso. Ze, azkenen gu dakau hor, ointxo bertan dakau, bueno, iaia ikustean, sartzen zea, da ikustezuna da, pareta erroldoia dena espeziez. Dana taperrak, espeziak, dana erotitu. Mila bosteun espezie. Dena katalogauta, Errez esatea, bere kodigoakin da dena, informazio guztia eukitzeko. Azkenen, ez? QR-a badaka, zunun eskaneatzezu, eta informazio guztia matizu espezie o daizuna, Osa, QR-eakin dana dazkazue da. Dena dazkazue. Da ingrediente, ba, bueno, espezie, gominola, de todo, izatze duan. Eta pixkat erabiltze dugu, ba, informazio puntu bezala. Azkenen dat paret bat, nun, ba, jendeaka liburutegi bat liburuna, ba, gure liburutegia espeziena da. Espeziena da. Eta gero ja Eta osagaiak eta lehengaiak adibidez hor, atak hori beste historia da. Baina espeziak eta egiten dezuna da, ba, horri buelta, eta gero jarri dezun bezala hemen. Honekin aldatu, honekin jolastu egite dugu, baina, bai, hoi da gau pixkat ikusteko, ba, informazio pilo bat, momentu baten, ba, igual plater bat azteko, ba, zoze bihatze zuratzezu, bale, honekin jungo naiz, zoze aldatzeko, zoze berria ateatzeko, zoze kentzeko, bai batutan laguntzeizu, eta pixkat informazio guztia pareta baten dakau dena. Eta gero, ba, bueno, teknologi ezberdina azkau baita. Zer makinaria da kasu adibidez? Jo, ba, liofilizadora dakau, destiladora dakau, akau makina bat, oko deitzean Oko, zerriteik horrek? Hoi da, presio oia arrunta, zautzeguna denen, baino elektrikoa. Vale. Eta orduan, da koreana makina, eta lortze dugu bi presiotan sukaldatzea. Bi presiotan sukaldatzea. Nola egiteko hori, a ber. Hoidek zeramika pote bat, dakaula erdian, eta ego daka beste kaparazoi bat. Orduan, baino baria batekin, itizuna da, kanpotikan atera presioa, dena presurizatu, eta barnealdean beste presio bat dakazu, kontrolauta, eta gero beste presio ezberdina dakazu. Horrez erortzezu, ba, adibidez, naranja bat sartzen bali mazu okon programa espezifiko baten, ba, naranja beltza ateatzea, guztiz beltza. Adibidez. Txira, malo edeko. Bai, hori da... Ez dut gauza, berez egiteko. Hau probatu eta kriston haziok, Hau zer da, murriztuen behar du? Bai, tope murriztu. Tope murriztu behar du, gero bakarrikan saltxa pixka bat atzeko? Ate karkasakin, da tipulo pixka batekin, azenario batzukin, indako saltxatxo. Saltxa bat, ondo bat esatean azukaldean. Eta nola egiten dezu da, tipulak eta karkasak eta labian erreta daude gero barruan sartuta, o sartean markatuta, o... Lehenengo ite duna, labean sartu dena, eta dena beltza da honen, dena kontrolauta, Bai.
pote baten Ez sartu. zuen beste oia hortan sartzen bai? Ez, hortan ez. Hortan ez. Hoi, beste betz mota bada. Eta horrekin sartu, eta orduk eman, da orduk eman. Eta gero dena, reduzitu, demiglas bat lortu arte. Demiglas bat lortu arte. Hau Demiglas da, ikusiko zerbait dugu. dio glaseatu iteuna, hor gainetik napatu iteuna. Bukatzeko platera. Loditzen dezuek ero pixkatekin, rus batekin, Pixkatik, normal erabiltze deu, o maizena, asko gutza dezaigula, azken... Bai, fina neutroa da, zapore hartu ematen. Ego bestela, beste bat erabiltze du, kuzu. Deitzen da. Kuzu, zer deko hori? Kuzu. Nek almideo. Almideo. Maizena bezalakoa, beste almideo bat. Beste tuberkulo batena, o zerrena Bai, dez? beste tuberkulo batean. Normal, igual patatatik ateatzea, hartotikan baita batzutan, ateatzean almideo. Beste almideo bat. Baina guri asko gustatzen zaigu, zugaldean. Makinariak inaginen, a ber, zer makinaria gehiago topatuko dugu? Ze gauza gehiago askazue? Ba, bera, hau, igual primizian da. A ver. Azkeneko katxibatxa etzemuelak laser kortadora bat. Laser kortadora bat lortu bai. Ointxe bertan... Orduan ze, igual laserrekin este la van a ver. Oa laserrekin moztu duta dena. Eta laserrekin zeitezuen, nahi zuen formak eman, da nahi zuen iztu. Hoi da, azkenen ite duguna da ointxe bertan, paper vegetal bat, zenariona ointxe bertan ite dugu. Estiratu, lehortu, eta bien lehortuta laser makina bat pasatze dugu. Bogabante figurita bat ateatze dugu hortik. Eta holako bogabantetxo bat, baina kare ikustezu detaile guztik. Eta gero daka zenario zaporia. Zenario zaporia. Preciso. Hoi ordena gaioz jartzezu eta beha itu lan azure eta zure bitartez. Eta hor nik itek laserrakin, da gero produzioa bialtzen, eta ahi labanakin inberdek. Kuterrakin igual, kuterrakin. Bai, hor ustek lanian, da zu jute zoztek, da hor ustek lanian beha bakarrikan. Atxizla, mar. Ze usaila dakan honek, ahi, ama. Zeo ze gehiago eta jo, gata datipula, eta zena jo esan, degiru gauza. Zenarioa, ate karkasa guztia, batxuri pixatxo bat sartu dieu, ardo pixatxo bat, eta listo. Bez, ja, zeo zezatik emakoitzen gauza gehiago atatzen zeu, guen ardu esan dik. Baina, sukaratzeko beste gauza tatako zeu. Sukaratzeko ez teko ez asko behar. Gauz bi iru gauza onak ondoin da. Jazta, ez zain beste... Hori ere bai nik usten dugu guain sukalde gonenetan gehiago bilatzeala hori ere bai, no? Gehiago garai baten pixkaia juntzan ez dakit, baina hainbeste gauza eta hainbeste berezi eta guain gehiago produktua, ezta? Bai, justu barzak beti da nik izan da produktu templo bat. Esaten bezala, gehiago beste batzu, badarela pixka, gauzak ez berdinak dituztena, baina bai hortan nahi gueltatzen. Gueltatzen gehien bat tradizioaz. Guain neukideu, bui hasi zanen lanian daiten intzuna, dena aldatu zula, dena buruz bera jarrizun momentu hori. Nitrogenoakin, esferifikazioakin, eta historiak. Dena loko utzi zutela, da jateko era berri bat asmatuzun, azkenen. Eta bain gare pixkat, ez aspertuta, baina bai beste gauza berria bilatzen, eta ikusi dugu berria tradizioa dela. Eta ega pixka bat, atzeko rezetario bilatzen, zoze tradizionala sartzen menutan, gastronomia altuko jatetxetan, nire uste toi oso politia gala. Oso polita, eta azkenian elikatzeko jaten dugu, eta azkenian jaten duenak elikatu. Goxatu bai, baina aldi berin elikatu, ez da? Elikatu, inbeu. Bueno, basekiat baskulinarin ikasi guala, nondik noa ibiliaiz nasaken lanian hasi baino lehenu? Bueno, hainbat jatetxetan ibili nago, lanian. Nire lehenengo jatetxea Fagoiaga izan zan. Hemen, aldamen etxon dauna. Bueno, nire guraso beti da nik taberna eukibue. Orduan, txikitatik hortik bueltanka, molestatzen, tibatetik bestea, hoi betian eukit. Baina bai, Fagoiagan ibili naiz, baita Disfrutar jatetxean hor Bartzelonan. Disfrutar, guantxe munduko nena, mandi jo, ez da? Hoditareu damaki urte bat, ikaragarria, hiru izarra, munduko hobena, da... Ze ikasi guanan? Hor ikusi nun, lehen itzen denuna, ez? El bulli intzun bai, porque behi el bulliko langileak izan zian, ez da? Sukalde buru. Bai. Orduan, mugimendu hoi, azkenen beha da lehen hemen dakaun errepresentatiboena, horrenaz. Eta orduan, ni uste olako gauzabiek, bizitu baituzula, ulertzeko, ez? Ze izan zan, da nola aldatu zundena. Orduan, junitzen hor, eta ikusi nun, teknika batzuk, esatezula, Bai. Frikadak esaten dian, esatero, ama. Ni goratzen nahi, zatea junitzanean, ni honitzen buiekin egun baten lanian, Bartzelonan, bueno, egun batez, zubi bat izan zan, han lanak sekaela, eta ni Bartzelonan egon bizitzen, da, egon nintzen iten, asteburu guztia, momia batzuta, bakizu nola iten denun? Nola? Zan sardinan, espina, deshidratauta, gero prejitu itezan, da guaia kurruskaria zan. Eta gero zeite genion, feritako azukria nola izatea, ba? Feritako azukriakin biltzen gendun, zuain bildu, eta hoxe guan.
momia bat, eta jate zenun azukria barruan sardinakin, ra. Ez que okurritin behartzaik, Jende asko txorakiri bat diriko zaio, baina... Okurritzia, itia, espina hori jangarri jatia, gero azukriak inaztia, gero ere bai, uste nun pipermin pixka de bai botatzen genion gainetik pikante, azukre pikante, arrei zapori egin, ez dira, ama, como la txikle dantxoa. Lehen txikle dantxoa txiste batuan, da guain, segura. Guain egitazkoa. Hoi ikasteko, alako gazak ez da dizula, hau, zer, saretzezu? Motel. Hala izatea. Bueno, lagun, hemen txe, zer join behar diau? Bida, baina bukatzeko. Hau ne baldin bazu pixka puskatu, hola, nautan, pixkat. Vale. Holako zatitxotan. Hau ez daude, moztuta eta liofiliz gauran sartuta eta listo? Deshidratauta. Deshidratauta. Temperatura oso baxuan ikustezula bere... Labian o liofiliz gauran? Sekabara baten. Sekabara baten, temperatura oso baxuan ikustezu nola bere forma eta dena mantentzen. Eta pixkat puskauta sartzeu platerian. Gaur egun faman daude olako frutuak saltzen dituzte guain empaketak eta gateko eta... Hoi da, snack saludable, gontxe zandek. Snack saludable sagarra da igual bada, ez? Sagarro zoikan. Ze gauza hona egia zan. Vale, hau txikintzen jungo nau. Eta ingo deuna da beste reportai bat ikustea jungo dituk, bale? Earki. Zehazki jungo gea Galanga gastrobarrea, eta ikusiko zue, zerbait pestatu gue, kasu hontan gozua, oso gozua. Guazen ikastea. Ba. Kaixo Joseba, ni Eunate naiz, gaur Galdakaro etorri zarete, zehazki Uraburu golfera, eta gaur ezagutuko dozu Galanga gastrobar. Galanga gastrobar, Uraburu golf zelaiaren barruan dago sartuta. Zehazki, Galdakaon gaude, Artxandan, eta hemendik bista zoragarriak ditugu. Uraburu golf zelaia 2006 urtean inauguratu zen, eta Txema Olazabalek diseinatu zuen. 18 zulo ditu, eta horretaz gainera, guk kantza praktika bat daukagu, eskola bat daukagu, Eriz Ram zuzenduta, eta baita ere futbolfa eskaintzen dugu. Futbolfa, hitzak berak esaten duen bezala, futbola eta golfaren arteko nahasketa bada. Eta, 2009an asmatu zuen Holandan, eta hemen Euskal Herrian, Bilbon, Galdakaon Uraburun konkretuki, maiatzetikan gabiltza pixkat kirolau eskaintzen, eta pixkat praktikatzen hemen bertan. Baina, internazionalki mundu mailan ja 3-4 munduko txapelketa jolastu dira, Europako txapelketak bai aurten abenduan dago beste bat, eta pixkat moitzen hasi da internazionalki, baina Euskal Herri mailan aurten hasi gea pixkat sartzen. Golfa makillakin eta pelotakin da, honen hankakin eta futbolko baloiakin jolaztegea, eta helburua da alik eta kolpe gutxien sartzea. Futbolfa ezagutu ondoren, sukaldera torri gara, eta orain gaurko errezeta egingo dugu Amaiaren laguntzarekin. Amaia gure sukaldaria da. Gaur egingo dugun errezeta postre bat da, eta txokolate eta kakahueteko musa da. Hasteko musa egingo dugu, horretarako nahastu behar ditugu tofua, kakahuete krema, azukre hautza eta añanako gatza. Oso garrantzitsua da, denbora luzez, irabiatzea, kremotsua gelditzeko. Postre hau, veganoa da, ez dauka glutenik, eta beraz mundu guztiak jan dezake. Kuriositate bat kontatuko dizuet. Errezeta hau, Amerikako Reese's txokolatinari omenaldi bat da. Estalkia egiteko, estaldura txokolatea urtuko dugu, eta gero koko esnea botako diogu. Ez daki jakiko duzuen, baina Reese's txokolatina oso famatua da Estatu Batuetan. Ondoren kopa dotore batean, musaren kapa bat jarriko dugu, gero txokolate kapa bat jarriko dugu, eta gero osteko hotzgailuan sartuko dugu. Galanga gastrobarreko sukaldaritza oinarriz tradizionala da, baina kultura eta herrialde desberdinetako osagaiak eta teknikak erabiltzen dira. Ostu ondoren gure musa dekoratu behar dugu eta horretarako pikuak erabiliko ditugu. Gure bezeroen profila golf jokalariak dira gehienak, baina bere bai etortzen dira kanpoko jendeak. Beraz, zabali daukagu mundu guztirentzako. Etorri eta ezagutu.
Bueno, Joseba eta konpainia, badakizue non gauden, Galanga Gastrobarren, eta espero dugu beste hurrengo batean etortzea. Agur, Joseba. Aupa, bikote, hoi da oiko patxukuna indezuena, gaina pikuakin organian, ai ama, ze gauza garra eta gaina sasoikua, temporadakua, Garra, bueno. Zuek reala ibiltzezate, Bai, dena Beti denboraldikoa. denboraldikoa. Zenbat aldiz aldatzen zu urtean karta? Ez du aldatzen nola, osoikan. osoikan. Platera, Plater berezik aldatzen. Pixkanaka. Depende ze garaita garen, igual dago produktu batzuk, ja bukau zaigu temporada txipiroiana, ez? Hiru hilabeteko temporada gau. Horra raia beste zerbait sartzen zuen, o beste historia bat? Sartu, eta baina beti denbora jakin lana. Zenbat plater dazka menuako bantxe? Oaintxo bertan 11. 11 plater. 11 gutxi bera. Aperitibo kontauta 11. Gero de bai hartuan degustazioa eta nik goratzen no, gaina Juan Mari hortan artista, eta bukatzek bazkaltzen da, 7 kopa desberdin, Zazpi igual lehenengo. 11 plater, 11 kopa iaia, O, amalo be bai. Bat aperitiboakin da, 2 postriakin, Bai, oso artista. Oso artista. Bueno, hementxe, kontatu iguk. Ata markatu inbiar diago, ezta? Bale, zutan jarriko ja sartaia, eta kontatu jak nola txukundu berdiaten, hola se markatzen deko zoikan, oseiten diok. Lehenengo dain zintzelatu ingo dugu. Txean, ez dakit makizu zera zintzelatu. Nola? Zintzelatu, bale? Zer dekori, a ber. Korte txiki batzuk ingo izkio. Bale, baina rombuan bezala Oidek, bale. Ados. Horaxe goztuko deu. Eta gaiu gaina markatuta gero kizton dotore gelditzen. Oida, zertako grasa guztia. Batzutan grasa gehiagi daka ate zati honek, gehiagi, ordu nite dugu dena hola, dena hoi grasa markatze dunen dena ateatzeko. Dena kanpoa guzteko, Ordu nia dana grasa aldetik markatuko zuen, no? Eta gero beste aldetik pixkat, edo... Pixka bukatu, eta listo. Ordu nune egurra mongo zio eta horrenak grasan aldetik jarriko dugu. Oide. Gata piperra oso botatzen jok? Bai, gore. Bai, ez da? Nola ez? Bai. Ados. Gauza zozok ez zitu beten. Hori lehenengo. Hori lehenengo, oza. Xoxo biltzeko, hobeto txian geldi, ez da? Ondo. Ui da. Irutze bali mazaizu, nikiko hau baita, pixkanaka apurtze jungo nahi, gole? Hoi ire kontu, ire ez gaur hemen gidari. Hau kenduko zio, todo el bildu bazekak hemen azpin, da kenduko zio. Hemen gero ze, markatuko dugu orduan azal aldetikan, da gero bukatu beste aldetikan, ez da? Da, gero bukatu pixka beste aldetikan. Baina gutxingo dugu, hau ja kanpone honda, be temperatura hartu, markatu, gorri hartu, geho utzi 2 minututxo reposatzen, eta listo. Eta jazta, gehiago ez du emango. Vale. I reposo hori gaine hone izatek, Guk eskolan da beti ikuste jau, reposo otxo hori, bitu, koipei gabe, beak askatuko udan, eta ikusiko zuen zen batateakoan. Reposo otxo hori oso ondo torte zaio, zeatikan bestela, momentuan askatzen jutean odol hori gero gaina platerian ateatzen zaizu, no? Da oso itxusien arratxa gatzea, hor bere azkan juku guztik distribuitu, bere kabuz. Eta gau ikusiko zu, gorri gatzea, ez du ezer botatzen platerian, da oso dotorea. Dotoreago, bikain. Gastronomikan egon zinaten, urtero bezera, aztakeko taldia, ez da? Dela aste bat, zeon gehiago, berrikuntzak erakusten. Zenba platertxo intzen dituzten bertan? Justu platera hau genuen, justu horretik ekarri ez, nobeda baita ekartzeko zoi bai, eta ego beste 2 platertxo inditeu. Zein izan zian beste bilak intzen dituzten? Postre bat indeu, da pixka jolaste una zu kakao mundun sartzen baldin batzea ikusten baldin baituzu kakao plantazioak, ikusten duzu hainbat fruta, hainbat barazki ezberdinak, eta pixka guzti horiek plate baten sartu diteu. Oso, nahi baldin batzu hor gastronomikako web horrian ikusten zuen ponentzia, eta gure etxea etortzen zate proatzea. Hori da garantzitsuna. Eta beste ostrakin egin dago. Ostrakin egin dagoa. Beti itxaskike oso presente, ondik duken arzaken etxian, ez da? Oso. Hau ze ikusten, behitu ze kolore polita. Pixka gehiago utziko zio hortikan. Pixkatxo bat. Pixkatxo bat, eta gero guelta mango. Bikain. Egia esan, hori da, jatetxe bada irudizarretakoa, baino beti arrai freskua, itxaskik, geho eiza, beti hor, fundamentuzko gauzak, ez da? Oia, totake gutxiko gauzak. Totake gutxiko. Ze glasa honek ze itxura hartu duen. Oia, azkenen denboa, garantzitsuna. Denboa eta beti errezentziare bai gixatu, goxatu, eta esatu bezala denbora sukalatzeu, ez guk. Denboa sukalatzeu. Ja te digo. Bea bakarrikan, putea. Arrazo, ja. Bai. Bueno, honi vuelta mango jo, betu ze itxura dakan. Ai, ama. Dago esan deuna, platertxo baten pare bat minutu, ondo tortu zaizkoela, ez da? Listo. Bai, azkenean berotasun guztik eta danak barbaino guteko, baino ez lehortzen, baizik eta xamurra gelditzen. Azkenean hor xamurtu ditegu plater guztia. Bai, ez da.
Eta gero ikusiko Bezu, ez zu, emat olioa jartzeun, eta gero ikusiko zu beste era batean moztuko daula. Bai? Ez ezberdin Ja, beti hola iten deu, Beti guaintzen. hola beste gauza bat ingo. Dadotxotan, o, a ber, zein goigu. Ikusiko zu. Vale, irrikitan, itxek ikusteko. Ikusten. Hemen jungo nauken alek jairi platera eratzeko gauza Hoi guztien. da, perfecto. Hau, alde batetikan, zukua dakak hemendikan, hau da bakarrikan, ura azukre, pixkat, eta indeu laranja bereziakin. Hemen dakau deshidratatua, Hoi, vale? naranja zukua biteko, igual etxen, igual enzima eta igual pixka zaie da. Bai. Igual baten bada, Baina hori naranja zuku bat maizenakin pixka batekin, azukre ligatuta. pixkatxo batekin, da, ez da zu berdin eukiko, baina bueno. Zeuze, antzeko atzekoa zerbait. igual eukiko zu. Hau itxaldun goia, porque Hoi, ja itxalduta. puntxo zekak. Erto. Vale. Eta platera, hor da eskau atzian, etzakit hiri balio hien platero horiek, o harrapatu zen egena. Noski Vale. balioitela, zen nik hau ekarri etxetikan. Justu. Hau hartzaketikan ekarrietako Vale. I hau, hemen utziko jaia, Hoi da, reposuan. minutu pare batu guzti eta listo. Bueno, eta basekiate bai, 1000 barru, bau, ala txapelketa batea, ezta? Barru, justu. Barru, bai. Txapelketa final batea, Madrilla goaz, Txef Balfego lehiaketa. Pentsatzen dut hor zimarroia sukaldatuko zela, ezta? Atun gorrilla, Bi ezta? platerin zimarroiakin, eta ber sorte dago. Eta atun hoi gordina jungoek, markatuta jungoek, hemen ezin dia Bi bezer kontatu. plater dazkau, Bai? eta bat gordini egungoa, baina bigarrena oso espeziala da, zeda kokotxa. Kokotxa? Zimarroi kokotxa. Kokotxa, Ez teuna asko zautzen, da hoi bai markauta dihoala, parrilla mokauta, Vale. baina erabiliko dugu, bueno, korte bat, pixkat, Berezia. ez tala asko ikusten. Berezia. Adibidez, egon alaiz, kamperon, jaten. Bai. Bai, aquí esto naek, Esto naharra. Hori da, kampero Oh. barbaten dago, eta da jatetxe bat, atunan templua esango genuen. Bai. Eta jaten dezu atuna, eta nola deken, Da, ikaragarria, Gordinikan etako. atatzen zuen leku desberdinak, batzuk markatuta, bestiak alinatuta, bestiak gixauta, kogotia. Gaina da produktuak gero kiston aldatzeuna, parpatana, Gaina produktuak kiston aldatzeuna da, ikustezu, era guztitara, eskona. Ona da, guztita. Eskona Zeratik, da. asko inda gutxi inda, baina jakin behar dezu zesatik Hoi da. nola manipulatu, ezta? Zaila da, produktua lantzeko zaila da, ze oso detaile asko azka, baina dominatzen bali mazu da produktu bat, ikaragarria. Egundokua. Ikaragarria. Eta bueno, hemen itzein da gaitu, baina platera latu inberdiu, Ozen gaur guztia egun ba. badator. Eta bueno, finale iristeko. Zein zenun finale iristeko? Zu finale izteko inbazuna da, bi plater. Bi plater presentatu, eta gero ja, kandidatun artean, zuri hartu, ez dizu hartzen. Depende, ja. Eta hiri hartzen ziren. Oi, bateu. Eta zein nuan, zailkatzeko? Inun... Bukatu bateu. indena aldi berianin. Bai, Mira. zelan gaur egun etorriko zaigo, eta ez digute mola mango. Baldakak Mira, itzein da iti aldi berian. Uste baietz. Vale. Ja, ze koloria, oia. Ze gauza ona. Goiara pare bat ekarriko izkite bai. Bai, mesedez. Nik Vale. inuna zan, kokotxa hori landu genuen, konfitauta, baixu, Bai. eta gero genuen zan, ohorea, hemen penintxulan ikusteiteun gixatu guztiekin. Ezkenen, giso tradizionala teknika bezala erabili genuen. Eta, ez da pobre. Ziko jo ezin dut esan. Ona. Egia esan nire neonitzanian hor barbateko jatetxe hortan, gio flipatu inun morrilua, dala hemen buru gainean dakaun pusketa, batuna morrilua dale gauza bat oso koipetsua, eta jarri ziguen gixauta, que, beltzekit, karrilera bat izango goan bezala hola gelatinozua, xamurra, esatezu, ai ama, ze gauza ona. Mira. Kortia bestalde eman diok, Beste ezta, lakabatu, zertako fibra puskatzeko. Vale, ja, argentinoa bezala, beste korteak ematen ari zate, bestaldeaka. Pixkanaka saltzen nahi. Bai, atunakin ikasi behar izan deu, eta beste gauza Beste askokine gauzakin, bai. bai. Horrek izite du, fibra puskatu, da xamurra guagatzea. Ja, hau jan errexago. Hauran leixo. Vale. Bueno, Bueno, guazen platera matea, ez? venga, hor dakak, platera, hemen dazkako segaiak. Oso ondo. Eman eurra. Azteko, oza, dekarri zuet, Bai. atetxitikan bertan, akutxara hau. Indispensable. Ahí la Hau leche. iteko. Ahí la leche. Indispensable. Zeite dugu, atraso bat honekin ite dugu atetxean. Beha, ben ikustezu baita saltxa ze tekstura dakan. Bai, fin botatzeko, ez Fin da? botatzeko oso fina hartu pixatxo bat. Jak, Ona. 3 puntutxo. Ezin hobe, Hola. vale. Geo, Atea ata. jarriko harko dugu. Bikain. Beha, ze kolorez, Bai, arra, galanta. markatuta, polita. Erto, Gorri. hementxe, erdian. Vale, atare bai. Jak, listo. Ezin hobe. Oazen ba, lokumakin. Ingo duguna da, pixkat hola moztu baita, Bai. pixkat forma ezberdina bukitzeko. Vale. bateria, vale?
Ondu iruditzen bat zaizu, Hombre, noski baiet. Noski baiet, ni men ikasten ditxo gaur, asko gainea. 3 puntutxo da. Vale, 3 puntutxo. Naranja fresko Laranja. mendikan. I hau patentautazio, gau, Hoi Ze guapo, errezeta sekretua, hoi ezin esan. Ze guapo, ahi. Gero, Bai, bukatze dugu ni batzuk hemen. Kiko puxketa batzuk egin. Batzuk. Makadamia batzuk. Eta saltxau, falta zeigukazio. Saltxa. Eta naranja lehor batzuk hemen dikan. Hau hemen jarriko bite, bai, eskura. Oida, kutxara bat hor bezu pasa, mesez, koiaranga bat. Hemen etxune, hau hemen jarriko bit. Bestela, gaina gestik ondo ikusten. Bai. Vale, hoxe, eta goiara hemen dakak. Hoi, zik. Vale. Eta huia, bida, ze testura Zer jakan mermela honek. da indeki. Oh, Esan diuna, denboa, garantzitsua. denboa eta denboa. Bueno, launak, azteko eta behin, 1000 esker zuei horre gatikan. 1000 esker. Zuei, I, onbeatzagatik. txapela ekarri zak urrengo Jarriko astian, hemen jarriko, Hemen txapela, jarriko jo. beste. Eta altzakeko lantalde guztiai, betu ze gauza eharra indigun hemen landerrek, zuetan hon eskutikan, gora zak eta gora gutarrak. Agur launak, aio.